Kaixo, entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Arratsaldeon eta ongi etorriak hau podcastera. Gaurkoan Aritz Beloki, Jasone Agirre, Aloña Mutuberria eta Asier Garzia elkartu gara. Hase baino lehen, eskerak eman nahiko genizkioke Streetwise taldeari. Haien baimenik gabe ezingo genukeelako abestia podcast honetan sartu. Oraintxe entzun duzuen bezala. Plazer bat izan da, hainbeste gustatzen zaigun abesti hau erabiltzea. Gaurko kapituluan arrazakeriari buruz hitz egingo dizuegu. Interesgarria irudituko zaizuela uste baitugu. Gaian sakonduko dugu mundu kritiko batean eta zuek dudarik gabe ustea saiatuko gara. Baina ala izatekotan, zuek iruzkinen sektorean zeo zer galdetza gustatuko litzaiguke. Denok dakigun moduan arrazakeria gurea ez den beste arraza batekiko sentitzen dugun mespesusko sentimendua da. Despresioa, naska edota beldurra eragin diezaioke, sentimendu horrek pertsonen bati kasuren batean. Eta okerrenean, bortitzkeria erabiltzera bultzatzen ditu pertsona batzuk. Gehienetan aurre iritziak izaten ditugu, eta uste dugu ez garela gaiztoak bakarrik ateratzen zaizkigulako. Eta naiz eta ala izan, mina sor dezakegula pentsatu behar dugu. Gauzak onduko ditugun gaiak honela laburtu daitezke eta hurrengoak dira. Nola edo zergatik sortzen den arrazakeria, non ikus dezakegun gure egunerokoan historian zehar egin diren arrazakeria ekintza nabarmenak, ideia honen aurka egin diren mugimenduak, erreferenteak eta abar. Gure iritzia jakinaraztea logikoa iruditu zaigu, baina ez da gure intentzioa naiz eta ziurrenik jakingo duzuen zer uste dugun. Egia da datuak modu neutron eta egokian azalduko dizkizuegula. Beraz, has gaitezen asko azaldu behar baitizuegu. Zeintzuk dira zuen ustez, arrazakeria existitzearen arrazoi nabarmenak? Ze egia esan, arrazoi bat egon behar da horren atzetik. Ez dut uste, soilik kolore kontua denik batzuer setitzen duten beldurra. Nire ustez, Europar kolonialismo ideiek kalte handia egin zioten gizarteari, eta bertan hasi ziren beste arrazak txikitzen. Egia da, lehenik esklabu modukoak existitzen zirela, baina askeak, komilen artean, ziren gizarte feudal batean. Ados nago zurekin, baina uste dut badirela beste arrazoi batzuk ere. Gizakiok berez beldurra diogu gauza ez ezagun edo dezoikoi. Horregatik, pertsona batzuk errefusa sentitzen dute desberdinak diren pertsonikikon. Naiz eta azalpen biologiko bat egon, horrek ez du esan nahi ondo dagoela eta ez ditu portaera desegokiak justifikatzen. Gizartean hitza eraikitzeko dauzkagun sinesmenak zalantzan jarri behar ditugu. Bai, bideiek bat egin dezakete. Nire ustez kolonia europarren erruz baliabide gutxirekin geratu ziren gaur egungo hirugarren munduko herrialdeak. Eta horren erruz, haien biztanleek bizitzeko modua aurkitu behar izan dute, gaizkile fama hartuz. Zuek ez alzarete ohartzen gure egunerokan gehiagin zuten direla ekintza rasistei buruzko berriak. Bai, eta gehienetan gazteek eragiten dituzte egoera horiek. Kaletatik horrelako egoera unitz ikusten ditut egunero. Begirada maltsurra, komentario esatzeginak, eta bar. Eta okerrena da jendea horrelakoetara ohitu dela. Ez dakitzuek, baina nik askotan ikusten ditut futbol partidoetan zalek futbol jokalariekiko beharrezkoak ez diren jokaerak dituztela. Arrazakeriarekin zerikusia dutenak noski. Adibide nabarmen bat Vinicius Juniorrek jasaten duenak dira. Baina esan beharrekoa da beste futbolari ezain on batek jasaten dituenean ez dela aldizkarietan agertzen. Egia da, gezurra dirudi 21. mendean bizi garenik. Orain dena lehen baino hobeto egon arren legetan islatzen da soilik. Kalean denok entzuten baititugu horrelako gauzak. Bai, pentsaera hori askoren barne egonen da beti nahita ez, baina egia da historian zehar ekintza askoz bortitzagoak egon direla. Hori da, pentsatzeko modu bat besterik ez. Nire ustez, pentsaera hau dutenak bere mundu propioan bizi dira. Badirudi, bigarren mundu gerrako naziek hain pentsamendu zekina zutenak duela asko bizi zirela, baina mende bat pasa da besterik ez. Uste dut denok ados gaudela hori orain arteko gatazka arrazista larriena izan dela, esaten baitugu. 5 eta 6 milioi judu artean hil baitzituzten. Baina ez bakarrik juduak.
Sovietarrak, masoiak, espainolak eta beste hainbat ere hil zituzten. Baina horiek gerra arrazoiak zirela eta hil zituzten aritz. Ez du zerikusirik. Baina egia da ejitu pila bat hil zituzela eta hortaz ez da hainbeste hitz egiten. Batzuetan zenbaki handiek beste gertaera larri batzuk eklipsatzen dituzte. Hala da, uste nuen baina askoz jende gutxiagok ezagutzen du Ku Klux Klana. Ez da hain aspaldikoa gertatu eta oso basatia izan zen. Nik ez dakit zer den, norbaitek azalduko dit, mesedez. Ez altzaizkizu burura etortzen mamuak diruditen mozorro batzuk? Ez. Bueno, Ameriketako estatu batuetan egon zen mugimendu bat, eta edo izan zen, non mozorratuta zijo baten pertsona batzuk elkartzen ziren literalki beltza gehitzeko. Konfederatuen alde borrokatu ziren 6 gaztek sortu zuten eta 4 milioi kide ezberdin izan dira Ku Klux Klanaren historian zehar. Eta soilik beltzaranak hiltzen zituzten? Ez, hori soilik hasieran izan zen. Geroago juduak, kristauak, homosexualak eta haiek bezala pentsatzen ez duten pertsonak hiltzen hasi ziren. Hainbat mugimenduri esker geldiarazi zituzten, baina oraindik badira konfederatuen ideia jarraitzen dituztenak. Ze mugimendu diozu? Black Lives Matter adibidez? Ikusten arrazoia neukan. Nola izan daitekean beste jendek parte hartu zuen ekintza bat hain gutxik ezagutza? Ez, aritz, Black Lives Matter 2013an sareetan hasi zen mugimendua da. Trayvon Martin gazte beltzaranaren hiltzailea ez zutenean epaitu. Epaiketarik gabe beste beltzaran batzuk hil ahala, mugimendu honen erabilera mundutik areagotu da. Askotan poliziak izan dira hiltzaileak, George Floyden kasuan bezala. Zerbaitengatik diote estatu batuak herrialde arrazistenetariko bat dela, argi dago. Baina jarrera hauen kontra altxamendu nabarmenak egon dira ere. Rosa Parks horren eredu da. Bai, hori ezagutzen dut. Inportaz bazaizue nik azalduko dut. Aurrera. Okertzen ez banaiz, Rosa Parks emakume langile bat izan zen. Estatu batuetan bizi izan zena. Beltzaranek eta txuriek ez zituzten zerbitzu berdinak erabiltzen. Rosa bizi izan zen garai hartan. Oso nekatuta zegoen egun batean, autobus publikoan sartu eta berez pertsona zuriei zegokien eserleku batean eseri zen. Berari beltzarana izateagatik autobuseko atzealdeko eserlekuak egokitzen zitzaizkion. Gizon txuri batek haren lekua usteko esan zion. Berak eskubide gehiago baitzituen, baina Rosak ez zion kasurik egin, eta keinu simple horrek asko esan nahi zuen garai hartan. Horregatik da hain ospetsua. Jendeak horrelako altxamenduak ezagutzea oso ongi dago, baina orain ez zaizue inporta gaur egungo datuei helduko diogu. Oso larriak baitira. Pasaden egunean estadistika eta aldizkari batzuk irakurtzea adostu genuen. Hala egin duzue? Bai, aurreko egunean Gipuzkoako SOS Arrazakeria elkarteari buruz informatu nintzen. Berria izeneko egunkarian aurkitu nuen elkarte honi buruzko albiste bat. Bertan zera irakurri nuen. Elkarte hau ikastetze joaten dela arrazakeria egoerak aztertzera. Eta zer ondorio atera dituzte ikerketak egin eta gero? Ikastetxe batetik 415 ikasleek elkarrizketatu ondoren, honako ondorioak atera dituzte. 125ek eraso arrazisten bat bizi izan du noiz bat, eta 18,9ak eraso fisiko arrazistaren bat ikusi du. Nahiko portzentaia altua da. Zerbait proposatzen aldu elkarteak hau aldatzeko? Hau aldatzeko 2 gida proposatzen dira. Bata irakasleentzako da, kanpotik datorren ikasle bati harrera egiteko plana dena. Eta bestea ikasleentzat, identitatearekin, nazionalitatearekin edo generoarekin lotutako gaiei buruzko jolas eta jarduera ezberdinak. Nik ere izan dut elkarte horren berri, baina ez estadistika horiena, baizik eta jasotzen dituzten salaketena. Antza denez, iaz 181 salaketa ezberdin jaso zituzten, baina arazoaren tamaina dirudiena baina asko handiagoa da. Salaketa horien 152 emakumeek jasaten dituzte, eta 155ek 80 urtetik beherako pertsonek. Baimenik gabe bizitzak asko zailtzen du zerbitzu publiko eta pribatuen sarbidea. Kasuen 115 gizarte babeserako laguntzak lortzeko prozedurek eragin dituzte, eta beste 111 osasun arloan. Pasaren egunean irakurri nuen imigrante ilegalek hilketen 132 bortxaketen 139 eta lapurketa violentuen 157 eragiten dutela Espainian. Eta horiek paperik ez dutenek soilik. Ez alduzu uste hori iritzi arrazista dela? Ez, nik irakurritako datuak azaldu ditut soilik.
Arrazistak dira datu hauek ikusi ondoren inmigrante guztiak berdinak direla uste dutenak. Bueno, honekin gaurko podcasta izteko momentua iritsi dela uste dut. Mila esker entzule guztiei horregoteagatik, eta datorren astean berriz izango gaituzu entzugai. Bai, agur eta ongi izan. Agur. Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!